bagaude ya, listo. Se está grabando, ¿eh? Pues play. Vale, podcast berri bat, Este berri bat. jarraituko dugu gure dinamikarekin. Kirolak. Kirolariak eta kirolariak, Baztu ginen musikatik, eta orain Foserrek eta Aimarrek ezin dutenez, kirola. Gu ez gara oso kirolariak, Te va a decir, Igual más de tercer tiempo, baino oso ondo. Eta hori, pues, egon gara Bilalekin, egon gara Usuerekin, eta pues, partekatzera gure espazio itxu hau. Beste usue bat. Beste Usue bat. Nukagu broma hau, gombituko ditugula, mendik amaiera arte, Usueak bakarrik. Usue derecho, Usue... Ni broma hori ez da egin. Ez dut hitz egin zurekin broma hori. Foserekin hitz egin nuen. Vale. Eta gurekin etorria beste Usue bat, dela? Palas. Ez, Palas. Crystal Palas. Usue Crystal Palas. Usue. Aurre. ¿Qué pasa? Ematen dio kriston lotxa, baina bueno, gaur hemen normaltasun batetara iristeko. Kaixo. Hau ikusi dute, bi pertsonak eta gero bat berren izango direla. Zelan? Ondo. Gara du mikroa aurra eramaten, niri gertatzen zait, Batzutan ez dut hitz egiten fuerte, eta gero, editatzen ditu reelsak, no sé ni vocalizar, ni se me escucha, ni nada. Orduan, bueno, lokorra da. Bada. Ondo. Aurreko astean txapelketa, Bai. Aurreko astean mairatu dudala, etxeko lanak egin ditudala. Bai. Oso ondo. Bai, jonek egin ditu txeko lan. Bueno, baina... Itzen genulako, egon ginen jai batzordeko bileran, eta justu zue zegoen, de post, txapelketa total. Oparitutako arropatekin, seguramente. Eta esan nion, oie, urbildu animatu podcastera. Horrela bariatzen dugu pizka bat. Bai, nola izan zut. Zuk dituzu kirola bakarrik neguan. A ber, azaldu zein den zure kirola, gero ditzen dugu gehiago. Zer egiten duzu zuk, Usue? Free ride. Free ride. Baina eskiekin. Baina eskiekin, ez, trineoarekin. Trineoarekin. Botatzen ez trineo batekin, maldanbera, eta hori ditzen kirola. Free ride. Dela, jo kise, pues izena esaten duen moduan, pistetatik kanpo eskiatzea. Eta listo. Zertarako mango diego vuelta gehiago, ez dago, esterik. Zuri zate izuten, non hasten zaren, eta non bukatu behar duzun. Ja, fuera pista. Hori da. Eta zemat urterekin hasi zinen horrela, edo nola ezagutu duzu modalidade, hau, ze? Pues duela modalidadea, a ber, ezagutzen nuen, ze azkenean, Salir de pista. Claro, hori. Ez da modalidade, jo, no sabes. Pasatzen duzu pala, eta jaraten free ride. Ez, baina, etorri zen nirekin entrenatzaile bat, eta esan ziguten, bueno, nire bi nebak beti denik pues, gustoko izan dut, eta... Xabi eta Bosko. Eta, baina ni, ez joan nintzen eskiatzera nire lagunekin ondo pasatzera eta listo. Eta etorri zen eta esan zigun niri eta nire lagun bat ditu. Sartu free ride, neseke, neskak falta direla, eta sartu ginen. Sartu ziren, eta hain jende gutxi zegoen, Europako bigarren ageratu zinen aurrek urtean. Ez que neska falta diran, berra dugu, txapelduna ez guzteko gaiz. Nola 3 urte, orain ja ez. Orain ja ez, orain modalidadea dago pizkat indarra hartzen, no? Bai, gainera aurten pilo bat. Bai, ez da. Ni flipitu nuen. Osea, geratu zara bigarren, baina ez da mitiko de... Aurten 8. geratu zara, ezta? Bai, bueno. Oso ondo, ez dut esan despektiboki Usuela zaitia. Esan, niretzako da kriston... Baina hori, geratu zinen bigarren, baina ez bi pertsonetatik. Ez. Claro, hori, bale. Ez baina gutxi bat hilatzen duzu epizkan. Txista bat zen, joder. Bai, bota. Esan. Zelan aurtengo maila, eta... No, aurtengo maila, Apelen mundialen izan zen, osea, beti ikusi dugu mutilen kategoria super gora, eta neskena, pues, igual pizkat flojotxoago, baina aurten izan da, en plan, zegoen, igual roko bat, 7 metrokoa, eta neska guztiak hor, nik negoen laiba... Inciso zer da roko bat. Roka bat. Zulo bat. Arri bat, Eta negoen goian ikusten direktoa. Pues me cagué, baina bueno, ondo. Bueno, baina ni normala da. Bai. 7 metro direla. Ez dugu jarriko dudan 7 metroko arroka batetatik saltatzea. Ez dela beldurgarria, no? Baina neskak en plan bota zirela. Eta igual, ez dakizu zer den, baina kork 7 bat dela como horrela giratzea. Jakin bardu zer den hori. Zer da roko bat. Juniorrean ezin zara, ezin duzu burua banketatik bera pasatu. Orduan, igual txiri buelta bat egiteko, igual duzu como en plano, sabes? Eta neskak
bota zituzten, eta mutilak ez, osea, izan zen una pasada. Hostia, Ja, hostia, bai, hori, en ondo plan, ez maila orduan. bai. Aurrek urtekoan Noruegan izan zen, eta aurtengoan non izan da? Ez, Aurrek urteko izan zen osea, Noruegan? aurreko urtekoa izan zen, aurten klasifikatu dudana, plan. Ah, vale. Osea, aurreko urtean ziren, txapelketa normalak, Mhm, Europa mailan, mhm. eta Espainia mailan, eta gero aurten izan da mundu mailan. Osea, klasifikatuta. Aurten izan da mundu mailakoa? Uste nuen Europakoa zela, Guau. de txokolana baina zain beste, tío, qué mal. Eta nola joan zara, non izan da, urtengoa? Austrian, Austrian izan da. Vale. Zondo. super guapo. Zelan kanguruak. Fácil. Barkatu, apurtu dut muda, de repente. Hostia, joder, nik uste nuen zela txiste oiko bat, Austriaren inguruan, tío, lasai. Ni ez dut inoiz entzun, txiste hori. Bai, osea, hori futbolari bat egin zuen. bai. Eurokopa bat egingo zela Austrian, eta esaten zioten, eta zuk ez duzu Austriatik, no, kanguruak ikustea. Tokat markatuta buruan. Zen esan zuena, ¿cuál es tu película favorita? Torrente 4, hori, futbolari hori. Badaki zein den, bai. Actor favorito, Torrente. Eta ondo orduan, esperientzia ona. Super ondo. Ambiente ona dago, ezta? Eski munduan, eta. Bai. Bueno, eski munduan palilleroak esango ditugu modo despectivo. Bai, Zer da Ez. palillero? palilleroa. Paloak, Vale. ez, ni ere naiz palillera, no? Hor, Ez, bai. da paloak pasatzea. en plan, Palo pasatzea, eslalona egitea. Hori, eslalona. Vale. Ah, vale. Hor, Zuzendu du momentuan, igual, pixka bat futbola bezalakoa, baina Vale. freeridez, kriston, osea, dago super ambiente ona. Osea, nola doa movida? Osea, A ber, zu erdua zara A puntutik B puntura, eta zuk ikusi. bai, osea, niri bi egune, Ez dakizu, ez da zu azaltzen nogo, ez du. Niri, bi egun lehenago esaten didate. A ber. literal, bi egune lehenago, bidaltzen didate, pararen edo Bai. mendiako izango benaren. biaren argazki bat, eta esaten didate, hemendik, no seke, tani joan behar naiz, egunean edo aurreko egunean ikustera en plan hor, baina ezin naiz jaitsi, ezin naiz asomatu, ezin naiz ezer. En plan, behetik edo alde batetik edo bestetik. Ah, ba. Edo goitik, baina Ja. ezin zara sartu. Vale. Orduan, egiten duzu zure etxean edo lekuan, zure linea, Vale. pues, beti nik egin dugu eta jendea egiten du horrela, Mhm. mugikorrarekin marrazten duzu. Vale. Orduan, Instagrameko Bai, editoretik. literal. Eta orduan, zuk ubikatu bazara, plan, referentzia batekin, behitu, hemen dago, pinu hau hor dago, pues beste gauza bat. Eta jitsi bazara. Eta orduan, Osea, hori arroio, rokodromoetan ikusten duzunean, bai. tipoa hor behiratzen. literal, baina, con prismáticos, Bai, ¿sabes? Claro. Horren urtean, hitz egingo dugu kotekin, que te hagan una cami y una sudadera, eta superatzen zu kamiseta, en plan de, guau, chaval, qué guapo. Al final lortzeko, edo, yo que sé. Bai, vamos. Eta hori, baina gero geizten zara, ezin zara galdu, baina, osea, Galdu alzara. galdu nintzen, Bai. Osea, porque da saia, porque esaten duzu, bai, pinu hau, baina pinu, daude hiru pinuak, berdina. Zema demora da gutxi gora bela jaitxiera? A ber, kompetizioaren arabera, baina 5 minutu inguru. Vale, bai. Igual pizkat gehiago, baina bai horretan. Bai. Ezin zara galdu, baina jendea ez daki non dagoen zure linea, orduan, ondo Bai. egiten baduzu, Kronometratzen den kirola da. Ez. Claro, nik ikusen nolako kronoa, Bai, zure baina jaitxiera bai. ikusen nolako, baina ez da jarraitzen hori, como tal. ez. Vale. Bakarrik, hori, putuatzen dira 5 gauza. A ver si me salen, Linea, kontrola, Vale. airea eta estiloa, teknika, eta 2. Zer hortzea. Ez dakit zen, baina hori. Dira Beste plan bat, 5 vale. horrela. Linea esan dut. Bai, ez lehenengo esan duzu. Oso Orduan guay. da hori, pixkat guztiaren Bai, hori. batuketa bat, eta sorte hona eukitea, ez galtzea, Hori. zer hortzea, Importante. eta orduan, entzizkizute puntuak zure linea ez bali mozu jarraitzen, orduan? Ez, porque ez dakite zure Ez linea. dakite zure linea, Hori da. claro, hori Osea, da. galdu alzara, baina ondo, baina gauza da galtzen zarenean, pues igual, kentzen ditute en fluidez, mira, Bai. en fluidez. Bai. Ez dakit. Igual linea ez zen ona, galdu zarelako, Ja. edo igual joaten zara
ez hain Claro, baina, bazka. pentsatzen ez, betik ikusten duzunean, ez dakizu egongo diren arazo guztien berri, osea, da pixkatan loko. A lo loco, Ja, free ride. free ride. Free ride. Estará izango zen. Right. Que gaur nago oso tonto, Gaur, nahi dut. Eta gertatu zaizu, zuri edo norbaiti rollo egun baten joatea beratzera zuen linea edo hau, eta hurrengo gunean mendia ez egotea berdin. Gertatzen da. Bai. Bai, ezta? Gainera egon ginen batean San Larin, osea, que ez zegoen elurrik, eta urrengo uste, osea, kompetizio egunean esnatu ginen, eta zegoen 2 palmo berri de nieve, eta, osea, zen, hori, pues, alduzuna Ja. egin. Surprise. Hori, Ja, pixka puta da, karo, elurraren egoeraren arabera aldatu aldizu, pixka Bai, asko. zure... Bai. Baina, bueno. Egin behar duzuna da, aurpegia, karo, gero eta gehiago tapatu, para que no se te vea que no has hecho la línea bien. Claro, es que trukoa da, claro. Ojo, que jendea batxutan doa, en plan, ni la puntita de la nariz. Osea, Claro, zu jumarzera trentzitekin. hori. Claro, bez? No de la suerte. Es que aurreko astean egon ginen, atera ginen jai batik, de repente, arteatzen du mugikorra, eta gertzen zait, lehenengo riltzean, usueren bideo bat, argazkiekin, argazki ezberdinekin, entzen nien, zuzara hau, ezta? Bai. Eta hori. Bai. Normal, zorionak egia, osea, 8. mundu mailan, juniorretan Bai, nivelazo, Bai, osea, bueno, da, U19, Mhm. osea, baina nesken arloan ez dago U16, duan gara, pues, 16tik 19. Eta gaztetxo daukete maila ona? Etortzen ari dira fuerte? Ostras, baina ez dakizu. Ja, eske hori Dago garrantzitsua da. eta austriakoa, me cago en la leche. Pero, Bota. Tu, Inka! Jana Jaus da. Jana Javes! Shout out! Baina ez, buah, bai. Eta gainera, igual pizkat sartu sonatzen du, baina ez da txarre, modu txarrean, baina freeride dago ipintzen super de moda, pero super de moda. Odain, mundu guztia nahi du unos eskis así de anchos, pasar el palito, eta egin backflip bat. Ja. Mundu guztia, orduan, pues... Txuleatzea. Bai. Horret zaio txuleatzea. Ez baina, dago nizun, karo, zelan entrenatzen duzu, porque, karo, gu aiaraldeakoa gara, aiaraldean elurra justuito, ikusten dugu pein gau batetan, de repente errege egunean, eta ja, mundu guztiak egotzen ditu Instagramera, claro, granizo da dela. Nola zuaz entrenatzera, nola egiten duzu zuk entrenatzeko freerideko txapelketa hauek? Noa, astebururo, la baldaran, quedara bakeira, Bai. eta astebururo, pues, 4 ordu ostiralean, eta 4 ordu domaikan. Sí, ondo. Super ondo. De lujo. Nire ama dago super Oso pozik. pozik, ezta? Seme bat txinan, bestea eskiatzen. Claro. Esan niola usuberi, Xabik, nebak bidalizia argazki bat, Japonen zegoela, eta nik nuen ulertzen argazkia. Ezian ez gehiago jarri, dice, estamos en Japón, argazki bat, kafeteria batena, eta zen zegoela errata bat ingeles, eta zen, Xabi, tío, explícame, que no estoy entendiendo, baina... Buah, bere bideoak dira, Bar de comer aparte. Nire ere gaur bidali dizitu batzuk. Tailandian dago orain, ezta? Bai. Gaur Tailandian Bai. zegoela uste dut. Aber ekartzen dugun podcastera, animatuko da. Uf. Ez dakit, Euskara hitz egiten duela 4 urte ez du igual euskara hitz Txia, egiten. baina, bueno, horretarako da podcast ere bai. Eso Bueno, bai. Izaten bari oso zu, bai. Claro. Aiara den egin diot elkarrizketa bat. Bai. Ja, bai. Bai. Egia Ez da. du asko esan. Osa, berez ez du asko Ez, esan. Irakurri dut elkarrizketa eta bastante en plan de... Super ondo. Txinan nago. Bost paragrafos esaten txinan nagoela. Básicamente. Bai. Bueno, horrela da, Xabi, osa, tampoco... Bai, ez dago besterik. Baina, bueno, a ver, ingo ditu aventurak eta... Bai, pillo bat. Seguro baietz. Seguro zuk baietz, osa, zuk baita. Euki dituzula. Zekero gertatzen da, txapelketen ostean, osa, dira, bajas 5 minutos. Gainontzeko guztia zer egiten duzu. Ikustea, gero la entrega de premios, eta gero festa. Aprezeski. Bere... Free ride. Eta da igual de free, Bai. Osa, da locura, hori. No. Austria. Hemen, jo que se, Bakeiran eta, edo Andorran, ez da in locura. Baina ateratzen zara, pasaden urtean Noruegan. Eta aurten, papelen, oza, ni flipat, benetan. Nik ez da nekien que la fiesta se puede llevar a tantos niveles. Zazpi urte zenituen. Bai, bueno. Eta ez dagoenez Ander Amasei, egongo dira 16 urteko aurra gor loko, Bai, besteko... Eta gainera, pasaden urtean egon nintzela Noruegan Narviken, da como super tabu.
alkola. Plan, supermerkatutan ez da ezer saltzen zazpieta arte, Mhm. gero, eske ezin duzu, ez da, zerbeta bat hartu Yeah. kafetegian, joan behar zara beste leku batera hartzera. Bueno, pues, irakitzen duzu una habitación de hotel, pa cerrar, pa volver a cerrar. O sea, tan locura. Nik daukatola sentsazioa, dagoela oso modan eskimunduan, snus. Snus Osea, tabakoa, bueno, no? igual, freeride Freeriden igual ez, arloan beste. ez, baina freestyle arloan, Ardoan, freestyle ardoan. pero en plan, kompetitzeko igual jartzen dute, Osa, nik Ja. daukat lagun bat, bueno, lagun batzuk, plan, entrenatzeko jo, pero tú, te vas Entrenatzeko a caer, snusa. Ja. Snus? Hori da bizio, Osea, ez du frogatu, baina ezagutzen dut. Baina ez dakit. locura. Eta eman ziugun, gure eliteko kirolaria den ezagun bakarrak. Bai, badakit. Bai, ez dut gure usango. Bakarra daukagu. Ez du ikusiko podcasta espero dugu eset, baina Bueno, ez dugu bere izena esan, osea, ez dugu esango. eta ikusi badu, osea, ikusten badu, Baina berak badaki snus eman zidala. berak badaki. Osea que... Bai, baina ez dakit, ikusi ditut apreseskietako bideoak eta de repente ikustu du jendea, snusarekin atope, eta esan dut, tia, eskerrak hau ez den iritsi Euskal Herrira, No, inbeste. total. Zain Baina hori legala da, ez da. Legala da, bai. Bai, legala legala da, en plan. Osea, supermerkatutan, Ja. saltzen da. En plan, unos chicles, pa ondoan, chicles. Loko, Asi, mas. Ez, banukalako buruan eta hori. Eta gero galduko nizun, klaro. Esan dizut lehen, kirolaria zara bakarrik neguan, baina plan txiste, zer egiten duzulako gainontzeko, ze kirolaria dena, kirolaria da urte guztian. Bai, Gure igual kirola abuztuan, negukoa da. baina. Bai, badakit. Abuztuan badaki zer egitu duzun. Baina udan surfatzaia zara, ezta? Edo A mesona ver, surfa surf, egiten duzula, ni neba gehiago, neba ni gehiago. pegatu naiz fiskat, baina ez. Mhm. Ez dut hainbeste surf egiten. Ez dakit, osea, pilo bat gustatzen nait mendia joatea, eskalatzen dut baita, crossfit egiten dut baita, No dago. eta gero daukaten entrenatzaile bat. Eta orduan, ba hori. Fisikoa eta padel ere, zaintzeko. nire Bai, amarekin. padelera, bueno, bai, baina padelarena gure auzokideak, Mundial. rugby taldekoen auzokideak zarete, Denbora Hori santo da. guztian. Guri, zer? Bakatu, nao beratzen. Snusa dago beratzen. Ez dakit, Izatu du momentu baten. zenbat balio duen, jo que se. Osea, ni bese. Nik ez da. 5 euro. Lata bat. Ostras. Pues, tabako paketea baino merkeago. Bai. Sin Sin más, más, komentario bat. Ez, Barkatu, ikusi balako momentu. Baina egia da. Orduan urte guztian zehar, pizkat egoten zara zaintzen, Bai. entrenatzailearekin eta... Bai, osea, ni kirola barik, me explota la cabeza. Guriaz. Bueno, Niri bai, Osa, oso ondo tortzen zaigu. Niri nabaritzen dut pilo bat ez duan egiten kirola. Osea, Baita. rollo pasatzen naiz aste bat kirolik egin gabe, eta nago más depre, más Bai, tal, más no nik sé nabaritu qué. nuen, oen dela bi aste komentatu genuen, nola rugby egin genuen paroi bat, 2 hilabetekoa, eta bai nabaritzen nuela. Osa, me gustaba más, humore txarragoarekin nengoela, Bai, eta bai. supongo, karo, behin probatu zula, edo daukasunean intensidade hori esaten abitu, astero egingo dut kirola, edo egunero egingo dut kirola, que te tiene que dar una hostia duzunean egiten, baina, gero, abuztuaren 15-etik. Hogeita bederatzira, hogeita marrera, ez dago hori kirola egiteko. Bueno, kirola bai. Arten entrenatzen ari zara, ikonkizera puntatzeko. Eskitaulan izango zu gai asko, ez da? Genuen, markatu. De hecho, eman genien zaria, eske nik uste dute egon zela tongo bat, Bai. horrek urtean. Eske ez dakit tongoa egon zen. Hau da, igual Pues da ez lehenko esan. dakizuna. Bueno, baina hau ja pasatu delako, pasatu da. Irabazi Ha genuen prescrito, irabazi genuen gu. Irabazi genuen gu. Ez, Durra irabazi genuen guk. Azkenak irabazi zuen. Hori da. Bueno, horren urtean ikusiko nore izango den irabazia. Matrakakin egon da, tongo bat, madre mia. Norena zen... Gurea, Ez. irabazi genuen guk. Ez. Begiratu dezakegu, Claro, baina bakizu hartu dela jai batzordean horretarako. Ez egoteko tongorik onena. Baina, bueno. Gainera, bi matrakako, Ena eta ni. Ben. No da, laudiotur da. Laudiotur, bai. A ber, aurten hartzen dugun. Hartuko dugu indartsuago laudioturra. Bai. Dugu pike sanoago bat. Bai. Urten eman behar diogu buelta bat jaiei, ingo dugu, saiatuko gara ondo egiten.
Uste dut baietz. Camisetas de bodas, edo, olako, la quinta del 27, no sé qué. Ez dute Zer? jarri, Ez zuten jarri, Osea, jarri zuten, bakarrik dago egota rollo egun bakoitzen zer baloratuko duten eta zer ez. Ostegunean, ez. eman zielako bajoia, baldarrakekoei. Ez que hau ez dakit Ja, jendea ez. dakien. Ez dakit. Nekatu ziren egiteaz. Bai. Nabaritu zuten denak izango zirela gurasoak urren urterako, Ja. eta esan zuten, "Buah, ni la audio tour, ni nada. Eta jendea bihurtzen dela super nazi, con el tema de las gorritas, Bai. Nik hiru dauzkat etxean. Ni neukan bat. Azkenazekoa, baina Jendea duela... pikatu zen asko, pikatzen da asko. No, nire Pikatzen kuadriakoa gara. pikatzen. Bai. Pikatzen. Wow. Eta gainera guri esan ziguten, el día de la sidra. Es que egin vuelta, eta ematen dizu. No me suela. No, nada, niri ere. No me suela. Ez nuen ikusi txapela. Bueno, bai, jaietako kontutxoak. Beti amaitzen dugu jaiaz hitz egiten. Ja, Eskerrak que jaiak. eskerrak ditugu niru kirolari podcasta betetzeko eta hitz egiteko juergaz azkenan bereiekin. Eta hori, bai, ez interesgarri ditzen zitzaidalako. Banekien eski munduan ibiltzen zinela eta baneukan orain de referentzia aurreko urtekoa, Aiaraldeak egin zizulako Bai. elkarrizketa, esan hostia. Eta justo kasualidadez egunien aurreko astean ere bai, baina Tremendo. justo txapelketa baino lehen, Bai, edo alako zerbait egon zela, eta esan nuen, hostia. Tienes voy a grabar para el podcast, no sé qué. Ni aprobetxatu nahi dut kontatzeko eskiatzera joan nahi zen aldi bakarra zertatu zitzaidan. Osa, joan ere etorri zen. Ez, ni nintzen egon. Zu ez zinen Nintzen egon? egon, nintzen egon. Usten baietz. Baina kontatu. Laudi Kastola kantolatu zuen bidai bat. Eta joan ginen, nora joan ginen, Ezkaraira. Kiatu genuen, ten super ondo, esto y lo otro, eta bueltatzerako orduan, autobuseroa, geizten, nonden, autobusean, chill, tal, gure bolara, eta batean, pum, autobusa, gunetaren kontra, hau, que hostias, claro, gu batean, holan egotetik, holan egotera, ¿qué cojones? Claro, hori itxoiten, etorri zen Guardia Zibila, gu geiztera, claro, eta ni batean, mítico furgon de control de carretera, eta eskatzen monitoreari, argazki bat. Bidaleko dio da nire amari, eta nire amak ez daki ze hostia pasatu den hemen. Eta, claro, nire ama batean deitzen, no seke, ni ez nion hartzen, deitzen berriz, idazten, Aitor, ¿qué ha pasado? No sé qué, porque estás en un furgón de la Guardia Civil. Espectacular. Eta zer erori zinetelako, dik astolakoa zinetelako. Barenik ez dakigu. Bai. Ez, ni joan izan naiz eskiatzera, baina gutxitan. Egia esan ez daukat halako suertea. Iruz palau aldiz la Monjira, eta gero lagunekin, baina. Pues esan Xabiri. Xabiri izan behar diot. Badira. Joaten nintzen Perurekin. Peru nire lengusuarekin, bastante, baina orain. Denez, sukaldari de primera gama, eta agertzen da abokados, eta bebiko zaioan, de repente. Bai. Esan nion aurrekoan, daramat, asteburu guztia saiatzen nor ekarriko dugun podcastera. Eta de repente, pues, hartze ditu bikaina, eta de repente, ven al podcast. Eta esan nion Peruri, ez ni naiz, pertsona serioa naiz, ez duzuen podcastera joan naiz, zertarako joan naiz, nor naiz ni. Zu lenguzu nagusia, uste callas la boca. Zen zara. Baina, sin más. Zenbat demora dara magu? Ez que egia zen, pasatzen zaibo demora volando. 23 minutu. 23 minutu. Falta dira 5 minutu. 5 minutu, eta listo. Zuzen da super arduratuta. Ez que, baina gero ez da euskara gehiago hitz egiten duzu, no? Zure lagun artean, nabaritzen dut. Osa, nik uste dut gero zetan naturalagoa dela, euskara hitz egitea jendea... Bai, nahi duen jendearekin, bai. Bai, claro. Azkenan muga hori pasatu behar da. Baina, no sé. Modan dago, euskara egitea. Ni pa. Ez, baina jendeak nik uste kendu diola pizkat tabua, ikastolako tabu hori, edo eskolako tabu hori. Bai, bai. Ez que uste dut movida dela, eskolan behartzen digutela, eta behartzen diguten edo zer gauza ez dugu gustoko. Ni gertatu zait liburuak irakurtzarekin. Claro, klasean, irakur behar duzu liburu hau. Nahi dut penkatu. Sorry. Eta orain, irakurtzen ditut liburu pilo bat. Es que tú es un tío que sabe. Ojo, Es que badaki. Liburutaz eta. Hasta hori irakurtzen duzu liburu bat, edo. Nipa. Basa. Nago irakurtzen, jarraitu Goodreadsen. Ezakizu zer den Goodreads, da como sare sozial bat, pues zure liburuak sartzeko, eta pues jartzen duzu, pues irakurri nahi dut liburu hau. Irakurtzen nahi naiz liburu hau. Daramat 500 horri liburu honetatik, eta
jendea ikusten du, eta hori. Ojo. Eta hori, oza, eraintxe bertan nago irakurtzen, Viento y Verdad, de Brandon Sanderson, eta dira como 1.400 horri, oza, que aste batean esaten dugu giza. irakurtzen, bai. Batean igual, Estás calentado, Baina, doa, toda, hostia. Gaina, no, irakurtzen dut super gutxi. Mhm. Gaina, nire irakurtzen dut super astiro. Osa, nire irakurtzeko abiadura da, Bai, super astiro. bai. Eta irakurtzen dut, como era sartu baino lehen, pues, kapitulu bat edo. Zuk denbora librean irakurtzen duzu. Ez asko. Nik ez da. A ber, ez daukat denbora libre asko, baina, ez. Ja. Bueno, venga, vale. Ez daukazu denbora libre askorik? Oie, Ikaslea zara. Ba hori, Eta? ikusi behar dut. Zer ikasten? Hori Zer ikasten, ikasten, por cierto? Ez galdera hori. Ez, duzu esan bigarren nahi? batzi. Eskerri bikatxaila naiz. Eta? Ez, baina hori. Arrotasunez. Ez, baina, bueno, bigarren batxi zaude ikasten. Ondo, bai. Gustora? Ondo. Ez, nahi dut ja institutu gartxel horretetik atera, Bai. baina, bueno. Gainera gertatzen da, ni goratzen dut, bigarren batxilegoan, ikusten nuela como ja amaitzen hor, Total, baina ez zen hurbil, amaitzen. eta esen amaitzen, eta zen como, buah. Total. Ja, Normalean, bai. kurtso guztietan amaieran ikusten duzu, como, izaten duzu, como Bai. sentimendu hori da, jo, ja, uda, tal, baina bigarren batxilergoan da, ja, hemendik atera. Ja, eta gero uda ona da, gero hori. Osa, Bai. bigarren batxi amaitzeko uda hori ona da. Zele Nik- aprobatzen da duzu, bai. Bueno, vale, tia, baino... Bai. Bai, normalean. Bai. Eta? Ze asignatura daukazu, ze azterketa dauzkazu orain? Jarri dute orain egin dira ikastoleros, instituto, jarri dute azterketa astea. Eta, zein da problema? Azterketa astea da horrible. Ja, Horrible. egia da. Guk ere Igual, sufritzen genuela. guztiak. Bai. Ditut orain. Guztiak orain. Bueno, guztiak. Nahi gozu. Tira. Bueno, fiki, un poco de... Ez dute egiten. Bueno, ez que aitorketa bio daukagu trauma fikirekin. Normala. Elkarrekin Ni joaten eukin ginen. nuen laugarra mailan eta orduan ez nuen. Ez que joan gara betianik. Zenbat urtetatik? Elkarrekin? Baina, elkarrekin, Klasean. klase berdinan. Bai. Betian nik uste dut, Esango nuke beti. Lehenengo LH, LH batetik elkarrekin gaudela. Por no decir que HH 345. pues ez Estaríamos dut por oso ahí, ondo por ahí, gogoratzen, baina- baina ezagun nuke baiatzen. Arantzarekin, Ba, HH-en, ni HH-en nengoen arantzarekin. esango nuke ez nago garantzarekin. Baina, bueno. Eta hori, azkenen hartu genituen asignatura berdinak. Eta beti Hostia, betiak berdinak izan zirela. Osa, ere, egin genuen batxikoa. biak, batxilergo zientifiko-teknologikoa, Jon ikasteko Euskal Filo, osa, ingeles filo, barkatu, Eta- laguna hori egin eta ni FP bat. Ez dudala batxilergoa ezetarako behar. Ja. Bueno. Eta horren urtean zer ikasi honeko zenuke? Pentsatu zu ja edo? Bai, daukat ja dena hartuta, ja. Den hartuta ukazu. No, Bartzelonara. Barcelona soa. Bai, a ver si egiten dut nik hor, baina. Bai, Zertara? egitera organización de eventos eta marketing. Daukagu Iñigo Garzaren Claro. zenbakia. Eta dagoelako Andorra hurbil, ez da? Claro, hostia. Que te hemos pillado, que te hemos pillado. Buena, le hemos pillado. Ez baina, Iñigo Garzak ere egiten ditu evento. Ah, bai? Komentatu zigun, etorri zenean gabonetan. Esan zigun, Miamin dagoela, evento... Hori Ah. nire bizitza. Hori azure rola. Bai, total. Zahargi daukazu Gainera, gainera. eneko jai batxordea, ez, oza, Eneko jai batzordea. Apellido jai batzordea. kontatu nionean esan zidan, en plan, sí, total. I bai, Ba, ez badakizu zer esaten duen Enekok. Eneko egon da, azkenengo 3 urteak esanez. Hau jai batzorden egiten duena, izan daiteke nire bizitzako lana. Hau kobratzen! Hau nahi dut. Bueno, Osa, animo, begiratu haber, jai batzordeko mobaila guzti hau, konbalidatzen duen praktika moduan. Begiratu haber, Batzen ditugu papelak, barren guztia. Gainera igual firmatu dezakezu zu. Ja, Osa, zu zure buruari firmatu, osea, eta ez listo. duzu tasio, mayuskulekin eta listo. total. Eta, dago ingura nahi alalean beste eskiatzailearen bat, hola, ez ez dakit nolako Bai. nitxoa den. Orozkon, Orozkon gaude bi, asko. baina ez dakit nola ditzen diren. Osea, Gazteak zure ekintakoak, ez, nagusiagoak. nagusiak. Josu eta Andoni. Boa, Andoni Martin. Andoni Martin. Andoni Martin. Ez dut baietz, eta bere lengusuak ere. Baina eskiatzen du, baina pro Da edo... pandilleroa. Bai, da pro, baina da Bai, pandillero. Ah, vale. Ez que oso maila ona zegoen Orozkon. Goratzen naiz gure ekintakoak, Besaide,
eta Gantzabal, eta hauek, Hori. denek eskeatu dutela, eta maila Besaidek egiten nahiko zuen onean. ere eskide fondo. Baita. Ojo, Gogoratzen tío, dut. ondo. Juratu duzu noiz bait? Bai, eta gainera da mitiko egiten duzuna gauez, con la luna llena, Ja. molatzen du pilo bat. Ja. Como korrika egitea, baina con dos palitos. Nik ez dut inoiz probatu egia esan. Yo creo que no me da el fondo. Que bai, Bai. joan alzara, modo paseo. Claro. Ja, egia da. Eta gero rifle bat bizkarrean, no? Hori horoskoko egiten dute, Horoskoko egiten dute. Ez baina gero, nire neba, que ez bat dut esaten igual, no me abre la puerta de casa. Bosko? Super Bosko ona da. egiten du? Bai, ez, boska egiten du freeride ere. Freeride, bai. Super ona da. Mhm. Bai. Bueno, eta Sabi saiatu zen, baina joan zen txinara, así que. Ja. Ja, Ja, ez dut ikusi inoiz. Txinan ez da eskiatzen. Japonen dago Hokkaido iparraldean eta bai. flipante, Baina esaten Txinan ez dute dakit, dela baina la bueno. nieve champán. Bai, Ez da joan. Ez da joan. La nieve La nieve champán, qué guapo. Ez, nik, Hokkaidoko plana izan behar da, guapísimo. No, guapísimo, guapísimo. Total. Pues ya sabes, ponte las pilas. Ojalá. Eskatu, egingo dugu top 3 zure ametxetako patrozinioak. Eta horrekin amaituko dugu. Se me acaba de aburrir. No vale Red Bull. No vale Red Bull. Ez da Red Bull. Ez, Baina, zuk Que bazenukan daude Red Bulleko aurten, no? Igual zen freeriden kompetizioaren Bai, aberarena. igual petoa jartzen zuen. Petoa jartzen zuen, bai. Ez dakit. Osa, ez dakit ordena, baina bat izango zen Roxy. Vale. Vale. Ona. Mítico, Roxy. Roxy, Está mítico, como súper mítico. Mítico de mochila de castola de chica, ¡buah! Ez dakit. Vale, yo ondo. Bueno, Roxyko y Silver, Berdina da, ez da? Hori da. Bai. Ez que ez dakit. Un triple. Ez que Ez dakit ze marka, olako markak... Salomon ona da? Nirea da Salomon. Zurea Salomon, da. Bai. Eta Peak Performance. Peak Performance dut ezagutzen. Ni ez da. Dela oso ona. Eskiatzeko en plan, eski trajeetan ona. Orduan, ez dakit. Bueno, Freeride World Tour izango zen super top. Claro, ya puestos a, pues, nire jabeak, Claro. es que van a pagar. Hori da. Eta, ez dakit. Bat euskalduna, a ver Venga, qué dice. kot. Ez duen esaten kotegatik, koten esaten Baina bai, nuen. benetan. Eta kaiakoa, nola ditzen da? Peska. Daukana, bai, peska. Peskak dauka marka bat? Bai, dakot ni bere... Peskak dauka marka bat? Snow... Dela txipiroi bat? Hori be... Ez. Ez, baina badauka taula bat, edo ez dakiz txipiroi baten formarekin, taian. Da, kopo bat. Ez dut ezagutzen. Eta jartzen du... Orduan ez ara informatua hainbeste. Ez. Porque... Kaiako... Ez, baina kapelen eraman nuen. Bueno, tia, ez dut begiratuko ze outfit dara mazun. Beratu nuen hasta kronoa, eta zuen esertarako balio. Ja, ¿Cómo que ez. me he informado, tío? Zuen, Broma posta da. marrean egin du, de puta madre, tal. Ez dakit nola ditzen den. Snow... Ez dakit algo Snow. Peskari galetu beharko diogu. Total, eta gainera supertxarto, porque... Berarekin ez daukatu bat Baskatuko diogu barkamena. Markatu peska. Markatu peska, maite zaitugu. Etorrez zara hitz egitera egingo dugun sekzio berri batean, Laudioko tabernetako jendeari galdetzea ezin diren maila mobidak. Daukagula hor Edo musikari buruz, ni peskarekin hitzen dut askotan musikari buruz, eta gomendatu dizkiot Bueno, taldeak eta... peska ere egiten du eski. Bai, claro. Eta joaten Baina zen pro ere kaiako bai. kamareroekin eskiatzera... Nebarekin. Zurekin egia, Baina en plan aficionado edo palillero. No, ona da, Ona. Ona da. Palillero, Eta gero ere, joder, ez dakit nola ditzen den. Eski izen eta... Aitxuloko lagunak direla. Aitzulokoa? Bai. Ez dakit eskiatzaia den edo. Bai, berarekin peskarekin. Bai, eske. Eta egia da. Hau ika ez da informatzea, hau ja da jakitea jendearen bizitza, ala. Eta hori, onak dire. Pues haber reitu zuen Laudioko eskiatzaileen kedada bat. Ojo, autobus bat, Laudioko eskiatzaile guztiekin, joaten zaete. Hori da, usten zaitu zuen baketan, ateatzen zuen arraski bat, eta montatzen bali maduzu, etortzen zara kontatzera berriro. Eskerrik asko etortzegatik uzu, Eskerrik asko. Eskerrik asko esategatik zer den roko bat. Bai, eskerrik asko, Eskerrik asko esategatik txiri buelta hitza eta ez barre egitegatik zure buruaz. Esan duzula, ezin da hanka buruaren gainetik pasa, baina txiri buelta egin daitezke. Que yo me estoy quedando con cosas. Eta kontaktu oinarritzen dugu. Animo zure kirol munduarekin eta Eskerrik asko. Laudiotik ikusten gara. Ikusiko gara, bai.
Eskerrik asko. Eta honekin, pues... Agur, a tomar por agur. culo, eta podcasta amaituta. Maituta. Toma.